Literatura kritikariak garai bateko haiek nola imaginatuko ote ditu jendeak? Hola, liburu mordo batekin, beren ofizinan, zenizerua hemen, tiki, ziarritua, liburu hasi irakurtzen. Hau, eskasa. Hauxe, San Juan zuta. Bueno, Janire, zu gaur egungo kritikaria zea, eta ez da leheno gu pentsatzen duen bezalakoak, ez da? Ez, zuri oso apasionau gatu jatzu, baina holan bada bakar dadin, baina bakizu gaur egunin kontu zeukidaz esaten dan. Ez, etxate asko guztetan olako kritika gogorrak eki, baina bueno, sartzen dire opinio jor, sastadak. Eta zuri ez da lehenokoa bezala junda idatzi eta listo, ez da? Zun gaina filmatu iten dezu, ez da? Ni pai, neure etxin, tranquilamente. Bai. Lagunak, adi, gaur Janirekin gaude, kritikaria da, eta ea, zukaldia zen muziten duen, ea, ze kritika da gaur. Kaixo lagunak eta Janire atxurra ongi etorri zen moduz. Kaixo, fenomeno. Gu bai, eaki gaur hemen. Ea, gaurko kritikak ez dituzu nahi naundiak egiten, zukaldian egite aldituzu? Ondino ez, baina igulidak emoten za. Igual gaurtik aurrea bai, ez da? Bueno, nola dituzu liburuen kritikak? Jo, babilu, nik hasieratik pentsa honean, naturaltasune dala klabi, da orduan esan eban, neure etxin, pentsatotana esan da listo, da jentiri guztau jako. Eta, baina, irakostituzu behin da berriz... Pare babider, bai. Garbi eta argi eukitzeko, ez da? Bai, kontu zeukidaz esaten dan, así que... Ados. Bai. Bueno, eta zukalden zemuz moldatzezea. Airfryerra deket. Airfryerra dakazu? Da listo. Eta listo, horrekin... Hori da, nire bizitzako gauzarik, relaziorik establiena, airfryerra gazda. Egarra dakau. Bueno, ni hasiko nahi kritikatzen bai hori. Bai. Bueno, lagunak, gaur ikusiko zuen oso hamburguesa berezi ingo deu, bakailu eta txitxirio egin, eta geho, hola, tapena de bat ogilan emateko, eta platano harrakin, bai, ingo deu egosi, eta aplastatu, eta lagungarri jarri. Eta jo, bikaina dator lagunak. Bueno, lagunak eta Janire, esan duen bezala ingo dugu hamburguesa oso berezi bat, eta hasiko gehiago ogilakin. Ogilare berezia da, zekaleana, zentenona, bale? Oso pisutxua da, baina ikusi oso fina, moztuko dugu, plantxati pasa, eta ingo duguna da hamburguesa barruan bakailua eta txitxirioena. Zer ingo dugu, bakailuen azalaken du, espinak eta balin bazka atea, gio txiki labanakin moztu, eta ontzi baten sartuko dugu, txitxiriokin batea, sardezkakin ondo aplastatuko dugu dana, eta bertan botako dugu, baratzuri ale bat txikin da, eta arrautza, eta nastu. Eta gero horrekin ingo duguna da, hamburguesa prestatu, sartaiti pasa, eta ogilan gainean jarri. Baina horrez gain, gauza gehiago jarriko izkilo. Ingo duguna da, tipulina, julianan moztu, ondo erregozi, eta gero botako dio, piperrautza. Baita ere tomatia, xerretanin, plantxati pasa, eta hamburguesara. Irugilarrakin berdina, urrutskari utziko dugu, bertan jarri, eta gazta nola ez, hamburguesa bat izateko. Vale. Eta esan duen bezala, tapenade bat ingo dugu. Tapenade bat, nasketa bat, iten dana, enkurtiduekin. Antxuare bai, gaurkoan alkaparrak eta oli bat, eta normalen gauza gehiago sartu aldia. Eta gero maionesa prestatuko dugu. Hemen ingo dugu, modena ospinakin, eta arrautzakin, eta olioakin, prestatu maionesa, horrea bota enkurtiduak, eta hori ogilan jarriko dugu alde baten, eta bestian. Eta esan duen bezala, ingo deuna da, platano aharronekin, ingo deuna da, zatitan moztu, eta egosi. Egosi ez potxatu oliotan, holako puizketan moztuko ditugu. Eta behin, egosi eta, konfitatuta daudenian, ingo deuna da, papel sulfurizatu batian jarri, aplastatu, eta gero, olioa egurra eman, eta bertan prejitu. Vale? Eta hori zengo, hamburguesa, tapena de berezi honekin, eta gio hauek lagungarri. Ados? Bai. Bueno, bertxua botata gero lanian jarri behar geha, bale? Hemen inbiar deuna da, behitu nik, hamburguesan nasketa egiten jungo naiz, eta zuka badibidez hauek Juliana mosten?
Ez dakit baten, baina, bueno, engo gurzoz, errengo gurzoz. Ikasiko zu, ez da, nahi zuela ikutziko izut erdi batekin olain, bale? Bitu, berdiak enduko jo, eta hau gordeite dugu. Entxaladei botatzeko, o saldei botatzeko, o zertako. Gero iten dugu, sustarra eta txortena bilak entzaitugu, eta erditik amosten dugu. Zeiten dugu, lehendabiziko geruzak endu, normalian fibratxuago izatea. Barruago, xamurrago. Hauek hemen gordetzitugu, bale? Eta, bitu, horrela zehartzezu, horrela zemozituzu, eta listo. Bale, bikain. Hoi zure kontu, eta esan dakua, hoi hemen jarriko dugu goxatzen, nik ateakoet beste ontzi bat, eta hemen hamburguesan asketa egiten jugune, bale? Bai, bikain. Bueno, aldi berian kontatu inbiar diguzu. A ber, gehienak zure kritikak TikToken jartzituzu, ez da? Bai, bakarrik TikToken jartzitaz. Bakarrik TikToken? Bakarrik TikToken. Oin arte bai. Guengoz bai. Bai. Eta TikToken, hor Janire zea? Janire atxurra, hor nola zea? Janire atxu. Janire atxu. Bai. Teixakine bai? Bai. Vale. Eta Janire atxu bezala hor jartzen badeu, hor ze kritikak bakarrik ikusiko ditugu liburuenak, o gauz kondo... Gauza gehiago topatuko ditugu. Esan dutan alen, niri gehien guztetatena da naturala erakusti neure buru. Así que, igotot, burutik paseta jaten lehengoko gauzak, egizezan. Da konturetuna genti oso kotili dala. Ordun bai gotot, egun baten bloga, edo zerriken hauen. Da, hasi, genti guztu egizako, Genti, kantxe, eure bizi zentzutero goten da, egizezan. Eta ze kontatzen dituzu, ze gauza kontatzen dituzu adibidez? Bloga, edo egun baten zehitotan, edo ze liburu irakurten aben, edo urrengoko liburu zein izango dan. Egunero txintxilik atzen dezu zerbait? Bai, alegintzena egunero, edo bi egunetik behin. Así que, baina, bueno, beste edo zerbait igotot deporti egiten bot, gitxiken da, baina, bueno, bai. Edo, buruti paseta jaten helengo, benetan, sorprendengo zinen, ikusten mozu, edo zer. Vale. Eta, adibidez, kritikana, nola hasi zinen kritikakin, liburuen kritika egiten? Nire asko guzteta, nik asko ikusio TikToken reseñas de libros, baina dana erderaz, neupe erderaz irakurten eban. Da batek ezazten da, zeba, ez tozu irakurten euskeraz? Da zeban egize da, neure hizkuntzi da zeba, ez dut iken da, bera da, galdera filosofiko inaban neure buruz izaten da, zeba, ez dut iken euskeraz? Da hasi nintzen, da bidizuke igoten euskeraz, gero liburuk irakurten euskeraz, da ikusi neban, kriston arreri eukibala euskerazko bidizuk. Aurrena gaztelera zitezen un ordu. Bai. Eta ikusi zuen euskaraz inda, eskoz arrera hundi joa, Bai, gentiri guztau txezako, aprezizia hoiten dau, ez dauel ez eduki sortzaile asko euskeraz, gentik aprezizia hoiten dau da, beran maitxasun erakustetzu da zan eban. Listo, euskeraz eiken hasiko-na. Da egiz esan, lau hien ez dut irakurri liburu bat berderaz. Eta gaztelerazko jendia, zezaten izu haiek, erdaldunak, guain. Joe, asko eitxeko neure hizkuntza ofizialin da, Dani. Bueno, zelan esplikau itzu ba, euskeri da, ez posu lertzen, ez tozu inozu lertuko. Así que, egiz esan, genti, apurra flipetan hau mi dauze, lehengo bakarrik erderaz eiken eban. Eta baukedaz jarraitzailik, erderaz dakizena bakarrik, ordu nien esan bidau, ze hizkuntzatan berroetan da. Ikasten nahiko ja igual euskaraz. Una. Eta zein da, adibes, lehendabiziko liburu entzen una. Oen liburuak, adibes, erderazko liburuak irakurrita euskaraz kritikete o euskarazko liburuak dira? Oin bakarrik euskarazko liburuak. Euskarazko liburuak dira. Bai. Eta ze ona, eta ze esaten duzu, ez dituzula zuk aukeratzen, orduan, jendeak esaten zu, binta, Janire, hau honen kritika nahi ditugu. Zuk topatzezu liburua, irakurtzezu, eta gero aztezea kritika egite. Bai. Gainera, lehengoz junintzenin, elkarrera junintzen, da esan eban, gomendatu nahi osuna. Bertakuri, da bertakuk esan hau da nire momentu, da salduzten den da erdi. Da erozin emazan pilo bat liburu. Da gero horrepe gaztau izin. Ona. Da gero gentiri galdetzetet, zena Josue irakurti, edo ze idazle edo tal. Eta normalen liburu zarrak, o guaingo liburuk, edo danetikan esatezu? Bai, edo zer. Zen bat dituzu ja, asko? Ez que bi astetik behin, astin behin irakurtot ritmu, así que igul irakurriotaz lau hilin amaika bat edo. Benetan? Benabil brometan. Bizi oso aspergarri zedeke da. Aspergarri, baina aditu egin gozea, katxiz. Bai. Bai, jentik esateztena. Atzenin, jentik nahi dabena nahi otemon, beti. Ze eure gaitina hemen, así que eurek esaten bastie, bani, arre. Eta ez da kasu gogoikan guen adibidez esatezula mekatxiz lamar. Nahi liburu hau irakurri eta ez da gaten boan nina ideten irakurtzeko. Bai. Eitu lehenako nene ban, baina etxala lehi txala trampa. Lehenako namaitu neban azteko liburu barizekun. Da azibina, ni beti danadeket organizaute. Da azinoan urrengoko azteku, urrengoko aztelenin. Da zenean, bi egundeketaz.
hau liburu nahiet irakurri da, 2 egunetan irakurri biot. Da, eiken da, nahi da nin Talo eiken egin da. gabe, o nola irakurtzezu 2 egunetan liburu bat, hola, fina izango jazta? Batzu pai, beste bat, eski errez irakurten dit. Benetan, jentik emoti oportunidade bat euskarazko libururi. Benetan, ze errez irakurten dit. Emoten dago ezetz. Baina zuri zozer guzteta jatzunin, Ja. Así que, harina... Baina horre hongo dia askotan izaten da betzat. Nik liburuak irakurtzitut, hori, landarianak eta perretxikoanak eta hola teknikuak. Baina nire bikotiak eta bai irakurtzitu liburuak, baina askotan igual aste irakurtzen da, ez zaio gustatzen da parkatu iteitu. Zu behin aste zenean jabukatu inbiarre zu kritika egiteko, ez da? Bai, kompromiso bat hartu talako. Da liburu askori pazientzi zemon bizakielako. Karo, igual gero etortzea mamila ona, ez da? Askotan pasau jate irakurten hasi da. Hauxe gogorra, Hase makala, eneukenai, baina ginen bida. Da gero irakurtzen zoiz da esatozu, oine zinio gatu. Eta zertzea, horietako astean irakurtzen da gaueko Laura arte ezin liburu eutzi, ose? Bai. Ni liburu bat, olako liburu, baina honek ja handizek esatozuna. Dios! Gustora gatu da idazli, hasi arratzaldeko lauretan, da goxeko 3 amaitute. Eta bukau? Bai, enabil brometan, Katxiz la mar, astuko zaizu zertan aurrenengo kapituluan jarri duen, katxiz la mar, oi, bai, memoria. Ona, eta sekute zea adibidez, zea jartzen, pestainita jartzen, azpimarratzen, gauza lotzen, nola egiten dezu kritika adibidez, zein da botatzituzun kritikak? Nik botatutaz, esan dutana, beti izangot, naturala. Nik engotzute kritiki edo iruzkine, nire laguna izango da zinen modun. Ez dut, enek biniko zure aurrin da esangot, bueno, vokabularioa edo gramatikalmente, esangot dut, uste diratena, interesanti da, ez da interesanti, harin irakurten da, ez da, onan. Zenbat iraute zure kritikak, denboran? Eske berbasko jote, Ardune, bideo batzuk... Asko taskar. Bideo batzuk 5 minutu, lau. Da horretxa ditu bitu, esan dozunin TikTokera egototaz, baina askotan egona pentsetan, YouTuber edo beste nunun, bideo luziaue. Bai, neu gustora, entzun nahi nabenak entzuteko. Ze nik egin nahi berba, Nahi aina. larrei. Bai, Katxina, irakurri aina. Bai, Itzein, hori be batzutan bai. Nik amaitu dut hau, Oso ondo, bota nea sartaira, hau hemen botako deu, organikoa, eta bota horrea. Obra, betu. Pixueko, Bai, horregatik, ni lauanak egiten normalian. Eta bestela zuri fino zehala honekin hartu, eta horrega bota, bale? Vale. Venga, hau jarriko deu hemen, haure bai, bakaiuan azalak listo, hoen esan deun bezala txitxiroa botako ditugu bertara, eta, a ber, animatuko zea baratzuri ale bat zuritzen? Bai, Ipuro eta batzu, ja. Hori ez te zuen altu esan, Baina, bueno, nimongo izkizut bi ale, eta zuritu ingoituzu, bale? Bai. Eta horren sekula zuritu dituzu? Bai, ez da? Bai. Vale, bestela esango, zintzun nola, Venga, hemen digan zuritu, eta asalak endu, eta hemen sartu behar ditut bi, bale? Bai. Oso ondo. Venga, inbertena nik hemen txitxiriok bota, eta guen txitxiriok egingo ditutena da, sardezkakin zanpatzen jun. Vale, hemen paeta kontraola, ja egozita daude, Bestela zengo netu, txikitu. Ondo. Bueno, eta Janire, azken bola da hontan, zein da gehien gustatu zaizun liburua edo kritika onak eman dizkiozunak, Bai, atzenengu, Mikel Pagadin lehenengoko liburu, Bizita. Pagadi, artista. Benetan, ixen zan, eske gatu nintzen, gainera, liburu da humorezko liburu bat. Irakurri nebanin humorezko liburu zan eban, barrera iki gatxada, barrera iki gatxada. Baina, komai, dios, haike testio, liburu irakurten, barrezka, diraike baina, zezabiz dari, barre gori muzte, da, disfruta honean liburu, oindala asko ez totan disfrutau godun. Hau da, liburu bat edo hori gomendatuko. Ondo pasauko zu, barrengo zu, oso poliki benetan. Eta, adibidez, gomendatzen desunean, bai esan diten dezu, adibidez, numentzako dan, helduentzako dan, zenentzako... Bai. Pentsatuta da hon. Jo, ez dakit. Por ejemplo, Miren Amurizan Playback, irakurri neban. Eta, da, liburu bat, 2000 urteko gazterizen bizipena. Ixengo bazan bodun. Bai, gulori pertsona nagusi jau bateri enotzen gomendatuko. Hori liburu da, bakarrik gaztiok, edo hor epokan bizi ixen dugunok. Gehiza disfrutauko. Adibidez. Baina, bueno. Eta, adibidez,
Zuk esaten dezun bezala, nola esautzezu jendia gomendatzeko? Adibidez, jendia esaten zuen, eta nizi gomendatzea zu. Zehazte, behakin elkarrizketan beha pixkat ezautzeko eta beha hori gero gomendatzeko? Ba, ez beti esatzen, ze guzteta esatzu. Hau nahiko, bi horiek maituzu nahiko. Ze guzteta esatzu, maitasun historizak? Badaz pertsona bakarrik maitasun historizak irakurte ditu esenak. Orduan zuk esaten baztezu, bai, maitasun historizak ez dut gomendatuko novela beltz bat, edo un libro de espías. Orduan, galdera minimo batzuk, beti. Eta zuri pertsonalki, zein gustatzen zaizkizu gehienak? Ba, niri maitasun historia, niri romantikina. Bai. Baina elantzipe, atzeni noin bakarrik, itzu jutena liburuk irakurten. Ez dakit zeren buruz da izan, jenti gomendetaztena, nik behitu bestote jenatzeko parti. Da, sorprendidu nau, oin atzenengo irakurten hauena da, Jon Arretxen zenbaki gorriak toure, aksinozko lu, pilo guztetan deket. Pilo bat. Así que, sorpresa. Bueno, hemen, kusezue, nola prestatu deun txitxiro txikitu ditugula, arrautza bota jot, arrautza egiteuna da, dana elkartu gio sartaian ez deseiteko. Eta gero botako jouna da, batzu joi txikitu ezuna, eta hau ja listo dakau, gio gure hamburguesa prestatzeko. Vale, lehen da biziko urratza eman deu, haure martxan dakau, oso ondo. Altzut esan gauzatxua. Bota. Nire esaztien, nire hamburguesi miogula da, ni posi, hamburguesi. Baina irakurretan makillago, txitxirak esan dut. Todo healthy, modan dauena, baina disgustutan azartu jate, baina fijo hona dauela. Bueno, itxoin, koska bat itia eta kritikakero, Bai, aurrena daztatu, bale? Ondo. Bueno, esan deuna, aurrat ditugu lanak, eta bitartean jungo gea, erreportai bat ikustea, bale? Ba, jungo gea, erreportaia ikustea, hamburguesa bat zuri gustatzen zaizun horietakoa. Itxasbide, hamburgueseria da, eta ikusiko zuezen nolako hamburguesak ititu. Guazen bertara, kuriare hona ongoa, Hombre, baietz. Aupa Joseba, ongi etorri Bilbora berriro, gilenaz. Lehengoan egon ginen Deustoko lokalan, eta oingoan etorri gara Itxasbide Santutxura, gure lokal berria ezagutxera. Orain dela 7 urte hasi ginen Deuston Itxasbide proiektuagaz. Ean gara hobetzen eta gauza berriak egiten. Agertu zen Santutxu etortzeko proiektu bat, eta hartu genuen, pentsatu gabe. Lokal hau Deustukoa baino asko handiagoa da. Goitik bera berriztu dugu, eta dekorazioa oso zainduta dago. Mimos egin dugu gure esentziari keino bat eginez. Atxean daukadan muralean gure historioa kontatzen dugu, eta gertzen gara Kosme, nire kidea eta ni, eta baita langile batzuk, hasi ginenetik dauzenok. Deustu agertzen da, The Champions Burger joan ginela, influencerren bat Bilbon afamatua dana, dekorazioak gure etxeko marka darama. Gure berezitasunak, hamburguesak eta garagardoak direz. Gure hamburguesak bereziak dira, mimos eginda daudelako, eta produktua oso kalitate honekoa delako. 12 hamburguesa dekogu kartan, eta hilabetero ateratzen dugu berri bat, eta bezeroei gustatzen basaie, kartan usten dugu. Eta esan beharra dago, gluten gabeko eskaintza ere badagoela. Bueno, eta orain, ezagutuko duzue gure hilabeteko hamburguesa bat. Ia gustatzen zaizuen. Gaurkoan egingo dugu hamburguesa berri bat, Señorita Pepi izendatu duguna. Eta, sartu zen hilabete bat egoteko, eta azkenean kartan geratu da, jendea pilo bat eskatzen zuelako, eta, ointxe azalduko dugu apur bat daukan osagaiak. Gure aragia, behi zaharraren aragi ondua da, 40-60 egun gutxi gora bera, eta, behi euskalduna, eta egunero egoten gara oso adi, aragia ondo egoteaz, eta kalitatea mantentzea. Hori oso garrantzitsua da guretzat. Ogia Bilbon egiten da, gure reseta propioagaz, okindegi artesano batean, egunero kartzen dizkigute, oso adi gauz, egunero berdin egoteaz. Gero badaukabe bai, txedar gazta, hemen dekogu Bilboko irugiarrik kurruzko ariena. Gure kartaren hamburguesen izenak nahiko desberdinak dira, eta beti egiten dute referentzia rock and rolleko abestiei. Adibidez badekogu When Novemberentz, badatorrela Green Dayeko abestiaz When Septemberentz, beste izen originala izango zen Pink Floyd. Pink Floyd da, pulled pork daukalako.
Gure irugiar mermelada, etxean egindakoa. Errezeta oso berezia da, baina sekretua eta ezin da kontatu. Eta beste aldetik pepinilloak. Eta handik dator gure hamburguesaren izena, Señorita Pepis. Eta emi saltza, bai egunero egiten dugu, hemen, gure ikutu sekretuarekin. Bueno, Joseba, hemen dekogu gure Señorita Pepis hamburguesa. Eskerrik asko zure bigarren bizitagatik, eta gurbero bat itxasbide Santutxutik. Hau pagile eta orain dezuen hamburguesa hori. Ai, ama, itxura eharra, Bai, bitu, ni bilbokuna da. Horren bilazeto zen zuonea eta eharrelia da indeuna. Txitxirioa. Txitxiria. Ez, baina ni bilbokuna, gure etxera bueltan horra xefuna. Bai, Ez dakigu. Ados. Bueno, jarraitu horrelako gauza goxua egiten, da jendiai goxatu arazten. Gu zailatuko dugu, oian egiten, bakailuana, bizkaitarrak guzti bertetzen bakailu. Fit. Biolako pebidi, no ezin hobeta, osea, hemen etxen indako, fekalean ogilak inda, baina desberdina. Aldatu inbiarra, ez da beti berdina janbiar, Ez. Bueno, hemen txe, tipulinak martxan dazkau. Zua jetxikoet, eta hauek hor goxatu berdia mantxo, eta gero botako jau piperra utza. Osondo, irugilarrak martxan jarri behar ditut, lapikuan goxatzen, eta bitu zutapena dia egiten lagunduko jasu bitarten, bale? Bai. Hemen txin behar dezuna da. Olibak txiki, bale? Txiki. Betu, nagazu bere xiteko hola, aritotan ingo dugu. Bale. Hola mozteitu zudenak, Bale. Eta aritoak botatzitugu bertara, bale? Bale. Venga, hauek zure konto, aritok indakuan gero alkaparrak ere baitxin moztuko ditugu. Horre gauzak. Bai, alkaparrak. Zezu sekola jan alkaparra bat? Ez. Nazu probau, kestongo zua dia, Ni oso espresibina, espatxate guztetan. No, enpaso zu guztan, txistu da bestaldea bota. Potente dira, Gainera likidu deko barrun. Likidu Igerritzen. Oida salmuera, barruan dakain salmuera txua, gatza. Eta gero reguztillu bai. Bueno. Zaizu guztau? Aseitunak adukau emoten da. Txate guztau. Zapore... Beitu, ni gaztean itzanean zan gauzetako bakarra... Bekixo, pepikau. Espina galako. Bai, oso zerbako. Zan gauzetako bakarra, enun agaten nila. Ta gaur, amorratu anaiz jaten. Bai, denboak egin gustatuko zizu zulazaia. Ez dakipam. Bai, ama. Bueno, oie kondo txikitu, bale? Arito tamin, da gio ingo jau maionesa eta naztuko dugu. Eta nik ingotena da hemen irugi jarra martxan jarri, bale? Ingo jotena da hemen alboko asala ukendu eta hor jarriko ditu goxatzen, bale? Bueno, ja nire. Eta kritikak itituzu, baina idatzi bai, ez da? Bai. Eta zemuz hartituzu bestiak itituen kritikak zukidatzitako, bai? A ver, barena flipadina jau. Baina, ondino kritika bat beston jaso, txarra. Etorriko di. Da psikologikamente preparau bikona. Baina ustot ondo erungo nabazala, TikToken beukitotaz kritikak, asko. Baina atzenin, zeu peukiko zuztan hori, etorri bizakuz da preparautu egon. Iteunak bazka kritikak ja, iteatik ja. Bai. Nola batzuk ez duen eserriten da kritika bakarritegoen, venga. Bai. Nekatxila, ama. Eta nun txintxilik atzituzu, o nun daude zure liburuak, o argitaratu zu liburuen bat, edo? Jo, babitu, egin esan, ez dut ulertzen, zelan jentik ez da den ezautzen, inok ez dago ezautzen. Wattpad sare soziala. Wattpad, W-A-T. Zer da hori? Wattpad. Nik ez dut ezautzen ez. Zer da hori, zehazki, a ber. Da sare sozial bat edo esango, plataforma bat. Bai, idazlik, euren historiak igon altu ez. Honek idazlik, ezaguzenin argitaletxe bategaz bierrin. Edo ez tekezunin dirurik autopublikazio bat egiteko, baina zure ametza bada idazti. Zuk aldozuz zure historiak edo dana dalako korraxe igon. Kapituloka, historioka da. Ezke txikietatik erabiltot. Eta zuk hor bertan txintxilik ateitu zordun zuk idatzitako lana. Bai. Ze, ona. Bai. Baina horre pseudonimugaz, ze lotzi emotezten. Bai, Bai, bueno, oina menezaten botigulia ez da sekretu, baina... Desastres varios, ipinin eban doin ez dakit aldatzen. Baina sekretu nigoten ebazan. Eta orduan, desastres variosekin zenbat liburu idatzitu zuia hor? Jo, igule... Bost bat bai? Bost bat bai, Bai. Eta ze liburu, bai lodiak, hola, o zenbat horreta aldekuak edo? Bai, lusik. Lusik, bai. Eta modioskoak esan dezun bezala, o? Bai, ni beti, zoz egon bidau. Alda isen... Historia bilurrezko bat, baina beti egon bidau modio bat. Beti. Así que... Bizita dan bezala, ez da? Bai. Hala da. Así que... Bueno, hortxe, ingotena da zu basuan. Ez oso fuerte, zeatik kurruskari gelditzia. Orduan, zu erdinan jarrita dakat,
eta jungo gea vuelta eta vuelta, kurruskari gelditu arte, bale? Vale. Inberritutena da platano hauek konfitatzen, jarri. Olioa jarriko eta hemen, ontzi batian, eta konfitatzen jarriko du. Eta janire, guantxe, idazten aizea zerbait? Bitu. Zeitezu, alde batetik irakurri eskuak inbestegin idatzi, eta geho ze. Noldik ateatzen zu denbora, Neupestakit. Gainera, estresa da bastante ondo kontroletotaz, ikesine ban. Nik usto, Claudia, goxin jakiten basarat danerako denpori da. Komai dios esatetute. Ni jakitena seiretan, eitotaz gauza dana da esatot, dios, ondino behatzik erdi goxin. Ani zen biotoin. Irakurri. Ordun, gainera klasetik klasera, universidadin be, ordu erdi, pasio moten bari, bagatzena, liburutegi zen edo, dana dalakun, enbiotan egiten. Beti atato denpori. Beti atazu denboa numaitetik orduan. Bai, eta oin esan dozuna idazten hauen, preparetan egiz esan liburu bat publiketako. Bai? Bai. Eta ja liburu bat, baina argitaletxe batekin, eta ja... Bai. Hori seien abiloin. Eta, ze izango da, novela... Bai, juvenile. Juvenila. Bai. Eta, noiz bateakoa, hola bian dago ja, edo nola dago? Bi barru. Bi barru, Bai, ondino, ezakigu data ziur, baina, bai, orduntxe. Ena trebitzen asko esaten zenik, berbaitu da dana kontetot. Da ez dakipa, historizismaz. Bai. Eta zer bai kontatu aldezu, zer aurratu aldezu, zer topatuko den liburu hortan. Atzko nahi, neure historiri nahi zendo kontau batzenin. Bai, zure bizipenak etorreko dira. Bai, zatike. Nahi zendo kontau, neska baten bizize, gorputz lodi baten, aurrera eruto zuzen inseguridadik bilurrek, autoestima faltak, harreman sozialak zelan dizen, zure gorputzagaz ezago zen inposik, jateku gazarazuk, hori gogorra da, beti neure humore tokigaz, da horregaz, baina horretxek nahi izendotaz kontau, egiz esan. Eta zertako kontatu dezu guztia, zula zeitzeko, zure bizipena kontatzeko, besti laguntzeko, o zin izan da helburua? Nik ezatzutena beti irakurri izendot, da inoz ez topau pertsonaje bat ezatotana, neunaz. Dordun nahi izendot, historia bat edo kontau, neska lodizen bizipena kontetan, da bai azaltzen gentiri apur bat. Batzutan, liburu irakur deituko da lo que no se ve. Da gentiri kontetako gauza asko dauzela estizenak ikusten, pertsona bat ezautzuzunin. Gauza asko eskutetan dizela. Da bakotxak beran burrukak deko zela barrutik. Ordun apurtxu bat hori se kontetako. Ona. Hau apur bat profundo ipini gara segundo baten, baina bai. Baina ala jarri berda batzutan, ez da? Bueno, hemen txe, inbiar deuna da, hau betu zuritziak osta itea, pea dina egotea, eta kontuz inbiar da, zeatik askotan zuritzen aztezea eta puskatu itea. Eta bingo dugu 6 pusketetan, erditin moztu, eta hemen beste 2 pusketetan, traka eta traka. Hemen bai horrela xe, eta guain hauek konfitatu inbiar due. Olio suabian, lasai, konfitatu, bale. Eta ja biguina daudenian, geho zanpatu, olioa eurra eman, eta hortxe prejitu. Oso ondo, oin gotena da, hemen, bueno, hau ondo dijoa, hemen guxio lau vuelta, eta, garra usaiak gaidian, irungi jarrak usaiak garra. Onaxe botakotaz, ez da? Bai, bota horrea, bai. Ezin da, katxarri. Zure katxarro famosua, betu, guain bestat emango zut, ezberdina. Vale, hau honea, garruitzea, hau listo, eta hamburguesa prestatzen jungo naiz. Neuko nahiko neban, etxinolanko zeinau, baina bizu batera ezin eta ez biztu. Argizi juten da. Alokairun bizi gara da, modo horrata, baina alokairun bizi zen da, garestize da... Kompresoria, garri onduan, kompresoria, Ezin, bi ezin biztu, beretan, nena berri preguntan, Txila, mar. Ai, ama. Así que... Bueno. Hone petxikitxun bitaz? Ez basuna ez dio botako. Ez bai, baina, ja txikitxe. Bai, txikitxa dia, bai, erditik amoztu, bi olau pusketetan inola, tak, eta venga, bota. Vale. Vale, oso ondo. Eta orduan bizu batea ezin dituzu piztu? Ez. Eta dutxan basaz, ezin jogu fregauen. Dana, claro, eske ja dana da garestize, guk dekegu kontrataute baxen merkiena, da modo rata da gero ezin, mikroonda zabe ezin joipini. Mikatxila, mar. Kosinetan basabiz. Da ja sekadora astu zaitez. Eta airfryerra, orduan? Airfryerra topin. Hortxe da zentralizaute etxeko energiza guzti. Beti martxan. Ondo. Baino gehiago zaintzot, ez du zaintzen, ez ebez?
Ai, labetxe, ona. Baina, bueno. Bueno, eta, zen prestatzen zu? Airfryerra azkenian ze, labe txiki Baina, bat ze? bezala, baina hori labe txiki bat bezala da. Baina, arrautza pegozileik ez. Ez Ja. dakixu hori zen munduan. Ameri piriosu bat, danik erakutzeko dut. Osea, gazta itarta, osea, pastela be, airfryerin egin jonik. Tostadape bai. A ber, eske hori da labe txiki bat bezala. Airfryer, ez dio, inventatu du hor, izango bazan bezala, freidora de aire. Baina, zuki pinotzezu inglesez hitz bat, da, jazta. Coach, raining, da, ez dakizet. Bai, listo. Airfryer, labe txiki ja, zautan. Bai. Bueno, honei vuelta emango jo, egia esan, bai, airfryera, eta jenti, arra gelditzea patatak, bai, labian sartu za, eta berdin geldituko zaizkiketa. Ez da, baina ez da igula. Ja, baina ez da inglesez, ez da? Ez. Ja. De horno esaten mozu bai, De horno. De horno, baina, bueno. Bueno, hau ja, kurruzkari gatu zaizkigu, Hemen, a ber, honei gorputza eman berdio nipixat, Zanpatu beste aldea, honea, vale, eta bueno, a ber, vuelta mate joten ondo, Nahiko xamurra dao. Gio, xamurra balin bado, eta zaila balin bado vuelta maten, gio, xamurro geratuko, Hemen bakaz beste espatula bat, hirugarrena, Asko dekos. Vuelta emango jot, vale. Ez da zuke jo behar, ez da? Ez. Vale. Bestela hori garbitu. Ez que ikustemos gure etxi Bilbon, bitenedor. Da zikini dauenien, bueno, aurrera. Venga, aurrera. Eutzi. Katzi lamar, ona. Lau kutxio da bate pestabe baten, amena, flipetan. Zenekin bizizea horretxian? Bi pixukide. Bi pixukide. Bai. Ondo. Da gabonetan eskatuguna da oin airfryer doble. Airfryer. Ja, bakixu ja atzotut. Labia erosi. Ja, xe. Baina igual labia hundigila eta argila jun. Ez que xina biztu, benetan, komai dios. Gentiri izatetzetan nire, nabil prometan, Nabil prometan. Bueno, hemen txageldituko geni, hamurgues hau egiten, bigarrena prestatuko, eta hemen hirugarrena eta laugarrena bakau, baina bueno, gaur bi ingoitugu, bakoitzantzako bat, vale? Oire ondo zoaz, ezta? Fenomeno. Gero inbierdegu maionesa, eta antxoa txikitu. Hau konfitatzen dienian zanpatu, honei piperra utza bota, bitu hau eze ondo gehatu zizkiun, kurruzkari, horrelaxe, ezin hobe, eta jungo gea el caserio jatetxea, han ingo eundoko errezeta, eta segituan gaude bueltan, hori jaxi hortu, hamburguesa prejitu, horrei piperra utza bota, eta gure errezeta amaitzea. Guantxe arte. Eguerdion, Joseba, ni Patxizu Gazaga naiz, eta gaur sondikara etorri zarie, elkaserio jatetzea ezagutzera. Ongi etorri. Elkaserio jatetzea 1974 urtean ireki zen ofizialki, naiz eta 1929tik taberna bezala ibili. Ni duela 22 urte sartu nintzen eta sukalde burua naiz. Eta gaur egun, 3. belaunaldia dago negoziaren atzean. Elkaserio jatetzea sondikako erdigunean dago kokatuta. Aireportu zaharretik oso gertu dago. Eta bere garaian, bidaiari asko etortzen ziran, ona bazkaltzera eta fama handia hartu zuen jatetzeak. Espazio aldetik 3 gune dauzkagu. Jangela nagusia, gero lorategira biztak dituen beste jangela bat, eta gero jangela txiki bat intimoagoa. Hemen egiten dugun sukaldaritza, Amonen sukaldaritza da, baina eguneratuagoa. Bizkaiko sukaldaritza tradizionala. Hemen karta lantzen dugu egunero. Ez daukagu eguneko menurik. Baina egia esan gure eskaintza oso zabala da. Aurkezpenak eginda, orain sukaldera joango gara, plater gozo-gozo bat egitera. Gaurkoan, pisto eta bakailu ostopila, klurranero estilora egingo dugu. Bueno, lehen da bizi pistoarekin hasiko gara, pistoa egiteko baratxuria jarriko dugu, olio pizka batekin, gero tipula gorria zehetua botako diogu, eta erregozia dagoenean, piper gorria eta piper berdea zatituta. Piper berdea eta piper gorria lehen da bizi olio oso berotan frijitzen ditugu azala kentzeko. Azkenik, tomate pizka batekin amaituko dugu eta listo. Plater honek ez du sekreturik. Bakarrik kalitatezko produktuak erabiltzea eta mimo pizka bat. Eta nola ez, bertako produktuak. Pistoa egin ondoren, makaioa prestatuko dugu. Pare bat minututan konfitatuko dugu baratxuri zaporezko olio batean. Hau betiko errezeta bat da, baina gure ikutua eman diogu
sarrera bezala jartzeko naiz eta bigarren plater bat izan. Duela urte batzuk sartu genuen kartan, eta bezeroek oso gustoko dute plater hau. Eta ostopila montatzen hasiko gara. Eta horretarako ostore safla bat jarriko dugu, ostorea etxekoa da. Hemen egin dugu. Gero makailua jarriko dugu, eta horren gainean pisto apurtxo bat. Eragiketa errepikatzen dugu eta ostore safla batekin amaituko dugu. Plateraren ondoan, bizkaina saltza pixka bat jarriko dugu, eta pilpil saltza batekin amaituko dugu. Perresila eta baratxuri hautsa botako diogu. Ikusten duzuenez, pilpila eta pistoa darama platerrak, horregaitik Klurranero izena. Bueno, Joseba, hau da gure gaurko proposamena, zure gustukoa izatea espero dugu, eta hemen itxaroten zaitugu, el caserio jatetzean, sondikan. Agur, adio. Hau papatxi, eta gora indezuen milorri hori. Ai, ama, milorria krematan atekin hona da, baina horri indun bezala bakailuak da. Igual disgustu harrapatuko zinun zuk esan. Milorria prestatu izut eta area junda, bakailua eta pesto egin. Seguramente. Baina zeitxura, gainean pilpil eta guzti, besarka da hondi bat eta jarraitu horrelaxe. Goxatu eta goxatu arazten. Gu hemen aigea, indeuna da, ogila moztu, hauek, atea ditut hortikan da, zanpatzen nahi naiz, hola bakargin behar da, pixka zanpatu, eta hau listo daude, prejitzea sartzeko. Bueno, proiektu berrien bat, gauza gehiago, kititezula ez dakiz zeus txintxilikan utziko duen ez da? Enbeste gauza dituzu? Jo, bitu, ilusio gehien egiteztena ana sortzen, irakurketa kuaderno bat, bakizu zedan, inok ez dakiz zedan, así que tranquil. Irakurtzeko kuaderno bat, ez da? Kuadernoak normalen idazteko izaten dira, baino, Da, nik beti eukiot, kuaderno de lectura erderaz dana. Kuaderno de lectura da, zeure iruzkinek egiteko. Idatzi, iruzkinek, zebeikan duzatzu zen liburuk, zuk marketako segunetan idatziozun. Da, ni beti eukiot da danak erderaz. Da, zere ban, euskera zengot. Da, ordu nein jot, irakurketa kuaderno bat, dana, deituko dana nire urrengoko 100 liburuk. Zure urrengo 100 liburuak? Bai, nonok irakurko da, nire urrengoko 100 liburuak. Osa, bakoitzak behantzako bere 100 liburuen kritika jartzeko bertan. Bai, eta horrein jot kalendarizo bat, jentik apuntetako nos irakurri da ben, hilero zemate, txain, pargatu, hau nahiko lan? Ondo, nahiko, bai. Bakotxak apuntetako hilero zemat liburu irakurritu zen, 6 hizkuntzatan irakurritu zen, euren pentsamendu kipintzeko, iritzizek. Da, superpolike bitantzate, ni beti ukiotaz, baina beti erderaz. Bai, ze hoi gertatzea azkenian, 50 liburua zoa zenian ja ez dakizu laugarrena zintzan, ez da zertazi joan, edo gora. Da, superpolike bitantzate, zeure balorazioak aldo zuzein, rankinek, dana, kriston polike bitantzate egitezan, super posing da. Eta, noiz ateakoa liburu hau kaleratuko zu, noiz ateakoa... Pare bat azte barru. Bai, Bai, ja... Eta non topatuko deu liburu hori, nola izenako? Amazonen. Bai. Lelengoko... Hauek hemen xigortzea sartuko ditut pixka, bale? Bai. Bota, esan. Lelengoko prueba liburuk heldu jatez, da ondino faio batzu dekiez. Así que... Da zuzen dituzu pixka. Bai. Baina, bueno, ilusio asko gazeitio zuzenin gauzak, Betu gero inok iztau irakurriko, baina ilusio kitzela. Ona, eta esan dezun bezala, beti gazteleraz beti izan da ondia, baina euskeraz ez da, ez da? Zenitopetan eban irakurketa kuadernoak, da zeu esan, erderaz 50.000 hori bai. Beretan, superposina horretxegaz. Ze ona. Listo, amen ez da. Ez du mobidu biharnik hau ez da. Ez du mobidu bihar. Behi jan jarri. Vale. A ver, semat olio gota dezu, ez da izun moztuko, ze olio gutxi gota dezu. Eman, eurra, eta ez moitu, beha jungo garrapatzen betik angora. Turbo? Turbo. Venga, turbo. Ai, a ver. Hoi da. Beha jungo garrapatzen. Izkia gehiago gotako jo. Vale. Bueno, eta hau danakin batea. Zein da zure ogibidea? Zerta, ondundikan... Zakitzetan aizean guantxe? Ez, oine... Bueno, baki, gauza askotan aizia, baina... Ez, unibertsiadina. Ikaslea, zea guen dikan. Ikasle eta hoi da nahi dezu? Kolaboradore godun Euskadi Ratian. Bai, ze ona. Eta, listo, horixe. Horixe. Eso se que ya nahi oso nira ikasten. Nahikoa. Da, ze aizia ikasten? Gestión de negocios. UPV-en. Bai, ondo torko zaizu, dituzun gauza dana gestionatzeko. Bai. Ez da nire UP batzutan zelan egotan, egizan. Bai, ez da. A ver, vale, guain behitu, egin berdana da, jarraitu maten. Eta ni pixkat okertzea ezu, raka. Eta guain nola, gora nio eman ja.
goraino eman ja. Vale, haue bota berritu nizuta. Vale, eta vale. Ezin jo, Vale, guain iriki. Hau, gelditu. Iriki. Bai. Eta ingo zuna da horrekin naztu, vale? Vale. Venga, a ber, hau zemuskatuko gustatzen zaizun, ez? Txago xu egin dazun. Bai. Garra dau, garra dau. Txak. Platanuak indazkau. Irugi jarrare bai, tipulare bai. Earki goaz. Ni uste gaur egun etorriko ala eta bakailu hoi... Ba, nik uste tingo diala, atikane. Ez da gehiagin ber bakailu hau, Bakizue bakailua ja, salazoian, eta geho, gatzatu oiken dutakoa. Osea, que ja, vuelta eta vuelta, inda eukiko dugu. Inberdetena da bai, vuelta eman. Ze, guain, txura, arra, Boa, earra itxura. Usaini, ja. Bueno, honei vuelta eman. Eta honei ere bai. Venga, voltatxua eman. Eta guain, txukun gelditzeko. Gazta, gainian. Venga, gazta botako jau, ze bakoitzai bitak, no? Bakoitzai bat. Hori. Bat. Gazta inozu ez da larregi. Ez da gehiagi ez da. Ez da inozu ez. Venga, bestia ere bai, eta hau ere bai. Venga, bagoaz. Gio igual kritikak egutu eta gazta tope bota behar ditune. Vale, guain inbiar deuna da, behitu hemen, daskat, bi oinarriak. Bi oinarri hauei, botako jau, eta pena de pixkat. Haure, ez zailo, gaizketozten gehiagi bota ezkeo, Ez. Bat, antxuak inda, Igual, alkaparrak enduta hobeto. Bueno, igual gero dana konjuntune. Ondo, gustatzen zait, hola gustatzen zait. Hoi irakurten astezianean bezala, hasieran, baina gero, koska inda, eharra dago, Bai. Betu, tomatea moztu nazu. Bai. Hola, xerra pare bat. Betu, hobeto mozteko mongo izut. Hau. Xerra duna banakin, horrekin, honekin moztu zu. Porque batzutan kostea, hola jarri, eta hola atea lau xerra, bi bakoitzantzako, bale? Bai. Oen tipula, hemen piperrakin, errein dugu harkone. Eta gainean, beste pixkat. Igual bate ludixe gatu ja. Igualdo, igualdo. Io, tipula, hoi lodilla benin bajo kritika ez nein bota, Vale, platerare hartuko dugu hemen dikan. Vale. Oso ondo. Hemen bat. Hemen txejarriko ditugu haueko laxe. Ateko. Hau zeituen niten dia, eta xamurrak elitzen. Kanpotik urruskari eta borrauti xamurrak. Bueno, eta bagoaz. Agrabatu berditut hemen hamburguesak. Nuko atxizlamar, eharrein digu horkone. Torre honea. Vale. Bat. Etorri honea ire bai. Nia. Vale, txubak itxali. Hau ondo. Hemen este utxiko tipula hemen, alperre galtzen ez da. Venga, gainetik beste tipula. Hemen beste hau. Vale. Begire gatuna ze itxuritzela deko, Aida itxura hartzen ez da. Bai. Venga, ba, guan direzte bukatu. Zeratik, tomatia eta irugi jarra gehatzen zaigu. Venga, tomatia. Txik eta txak. Oso ondo. Eta irugi jarra. Bat honea. Bestia honea. Eta bestia area. Txak. Ezek urruskari gatu zaigun, behitu, Tan. Hona. Abonea. Eta abonea. Txikitzu ezaku gatu da. Txikitzu, guain, tapena de pizka gero jarri dugu gainean, lagunak. Bale, haure bai. Bekatxiz lamarri, errein digu aurko. Horreri hanki alkotze guen, ala? Horrei koskan ala inbier digu guain. Ez dakipa. Errazekau. Bueno, lagunak, mekatxiz lamar. Dios! Dios! Hau dekabi! Dios! Bilbotik etorri nauke lamatik letxe, hau dekau, fundamentua. 5 kiloko hamburguesi. 5 kiloko hamburguesa. Bueno, eta guain kritika ingo aldezu. Zaiatu galtzea honek koska egiten. Bueno, nika guean, bueno, bai. Bai. Oneri. Mostuko de berditikan? Venga, vale. Venga, ba, mostingo de berditikan. Kusi, lagunak, Mekatxiz lamar. Ez dakita presizetan dan baina. Dios, behitu, Esko albun ipinike. Bueno. A ver, hemen, Ongitia, sekalean apixa gorra, eta eldin berdet horrela, honei lagona pasa. Hau listo, dakau, oi, ama, eharra indio. Baina, begitxetatik ez da jaten, así que, tranquil. Bueno, begitatik itxura erraka, a ver, heldu hola. Nio, a ver, erdila eta... Aposita, nana. Bai, Ia. A ver, nio, pulamentua da gabintzat, a ver, kritika.
Ze. Oi, beru da, gala. Itzela. Itzela, ez zaizu? Bai. Ai, ama. Hau berdi zeixen da? Zeixen da hau berdi? Hau berdi zeixen da? Hori da, kaparra, tea zaizuna. Ba, ona, Ona, Eta bakailuan hamburguesa? Fit sentitzen hain. Fit sentitzen. Bai, oin bai fit. Ai, ama. Bai. Bueno, launak, hemen, eharra, hamburguesa indeuna, Disfrutetan, xili, baina... Bazuki matea, hasiko naiz ni ordun. Hombre. Mekatzi lamar. Launak, Venga. mi esker horregatik eta hemen gelditzea gaur egun ikusi eta hau segaten. Meka. Zela. Meka, buena mar. Ios.